Atzian ikusten dugun Zelaizabal jatetxiak atiak itxiko ditu, domeka honetan, 127 urtez zerbitzua emuten egon ostian, eta azkenengo 40 bat urtean hortzen ibilidia, Mariatxo eta Alberto Elorza anaiarrebak hortzen lanian. Alberto, esaten dugu, domekan izango daia zerbitzu emungo duzuen azkenengo eguna? Bai, domekan izango da, gaina, bueno, fetxa polizia da, Santo Tomas. Hori da, hori da. Bai. Zeuek, sasoi honetan urtero oporrak hartzen dituzue, baina oingoa ez da izango oporrak bakarrik, erretirua behartuko duzuelako, ez da? Hoi da problema ikan duzena. Bueno, problema ikan duzena ez. Klaru da gauzak, zatek ez daku segipenik, eta, bueno, nea arrebiak ez dako seme alabaik, nik dakot alaba bat bakarrik, medikua da, osea, ez da torriko ez zukaldea eta ez komedorea, osea, badako nun lanain. Eta guk, domekan ja, pentsatu aurten izatia, ja azkenik urtia. Zatik ez palimao aurrea penaik, bueno, urte bete gehiago, zeitzen duzu urte bete gehiago. Datorren urtean, momentu nahian, igual egongo gineke. Pentsaitzen, bueno, zarrabin bia da, baina aurten zerraitzen da, eta hola. 127 urte, ez da, Alberto? Urte asko dira. Zeure ez lago gogoratzen dituzu, zeure amama eta ikeikan garaixan zabaldutakoa, kontaida zuzela gogoratzen duzu edo, ze kontau dutzue? Bueno, nik elituan ezautu ez Aitxajuna eta Samandria. Baina eurok bizizian, oin etxabola bada, bordia, ganau pitxe bat eta baku, baina bueno, eurokan bizizian eta eskonketako ineuen etxe hau. Nire aita hemengoa zan, Simon, aita ez, barkatu, Aitxajuna, Simon, eta eskondu zan, kozinera on batekin, eta, bueno, hau ineuen lehenengotik, ia taberna moguan, fonda moguan, eta betik izan da, osteleixia dedikatu da. Bai. Eta geho handik, etorri zian, nire aita, orduan, da, onja olako gauzak ez dira asko erubaten, baina maiorazgua izate zan itxian geldik eta zana. Eta nire aitea zan zaharrena, eta gelditu zan itxian, eskondu zan, oinatiko handara batekin, nire ama, Pilar, hola bartakua. Eta, bueno, hortik aurrea, egon zian hiru arreba nire aitanak, hemen, lanian, nire ama, por supuesto, eta aita. Baina aita hostele izan ez zan hainbeste dedikatzen. Gehiago ganauak eta terrenuak eta, bueno, holako gauzak, mendizak eta, bueno, betik esaten almoan, el matriarkao, Andrak, hainketan eguen, eta, bueno, gero etorre ginen gu. Neharrebia eta ni 3. generazioa. 22 bat urtekin hasi ziren apur bat zegorre sukaldari lanetan, Alberto? Bai, nik hostelerien eben, Donostian. Orduan eskolia, orduan, hasi izan, 2., 3. Taldeko esango naiz. Eta bai, zatile, faten zinean ikastea, ez daki zeinen jatetxea, faten zinean, no seke... Zeolako peina hilako zara, ez da, Alberto? Bai, baina, bueno, nik esaten, a ber, jake ez duzia txene hona izen da, bueno, nire ez duzuak, batxeira, zankou eta betikua, eta esan eben, bueno, hosteleria etxan hori, gustatxe zaten, eta ineben, eta gustau zaten, hoi betik ekarten da pitxe matez, zatek, itxian ez duzu beste gauzaik ezautu. Bai, ni, bueno, ez todo, enaiz asko detaliak inakordatzen, baina ni jaixo nintzen, zukaldia eguen lekuan. Bueno, gutxi bai, oin zukaldia dauen lekuan. Eta, bueno, kunia eta, bueno, mutikua. Bertan aziteko, zukaldien aziteko, ez da, Alberto? Esaten da moduan, lo llevas un poco en las venas. Zeuen ukituak oin produktutako bat, zeuen frituak,
Alberto, fritua. horre argazkiak baditugu masia pila bat, eta ez, ezaugarritako bat esan leike igual fritua padiala, ero? Bai, baina, bueno, nik uste gure fritua dagoain sekreto txiki hori da tamainua. Txiki-txikinak, ahokara baten jateko bata bestien ostian jarraixan bukaera baik. Eta hola baten batzuk, de broma, eta zera esaten da, saca unas aceitunas calientes, de esas, eta bueno, dialako txikinak, ez? Eta, bueno, oiuta gauz taberna baten, ero lo que sea, eta frito bat eskatuta, ondixa da, tamainoz, onai jaten dio oso samur. Bai, hoxe. Bai. Eta rodabaiua bogabantzia horrek ikusi duzukaldian, azkenengo egunetarako prest, ez da? Bai, olako... Bai, gauzak egiten, eta, bueno, hori izan da piten bat gure modua, ez? Gure laneko modua izan da, arraina menditxan gauz, arantzasun gauz, baina, bueno, ez da izan diar betik, sopa pescado txuleta. Indeke arrainakin gauza asko, eta onjala lehen esan duna, 40 urte, igual arraina ero maizku jateko, igual herri honaitako jentia batezan, o Zarautzea, o Getaixa, o Donostia, eta ez? Guk aposta dugu ben piten bat, hemen gauzak egiteatik. Eta, hola, pitinka. Eta horre hainbat errekonozimendu jaso dituzue, Michelinekuak, Repsolekuak, horrek zela jasoten di, Alberto, egunerokoan lan aiken dozue baina holakoak etorten dianian, zeruetako ez dakite, satisfazioa da, probate holako errekonozimenduak jasotia, ez bakarrik bezeruetatik, baizik eta holako instituzioetatik. Bai, satisfazioa da zatik. Ikusten duzu, balora itzen dauela pitxemat, zure lana. Eta bezeruengatik ze jaso duzu, Alberto? Oine, apur bate esan zebenean, erretiru batik itxingo zebeia, ustote, jente asko egon zala horre erreserroak hartu guran, zeuek ja beteta, ze jaso duzue zuen betiko bezeruengandik, Alberto? Agradezimiento asko. Agradezimiento asko eta oso agradeziuta gauz, baina oso jente da nahi. Zatik bolkaudia guekin. Izan dia klientiak, zuk esan dut zuen moan, 127 urtean. Eta oin demostra duzkue, hoxe, etorten dia jendia eta esaten dutzu, ni hemen eskondu nintzen. Nere aitxamak ez dakiz. Bodas de plata hemen inituan. Bodas de oro hemen ingituan. Ne seme alaban danak zelebrazioak, komunizuak, ero bautizuak, hemen intu. Eta mila esker, ez? Mila esker. Badakotu zio zer esateko bezero horreiri, Alberto? Bai, mila esker. Eta, azkenian familia bat izan gaila. Suerti haukiu, gure bezeruak, laroi bat, 80-90%, diala berdinak. Geo jogaketan du beste bezero raikin, udako jentia, kanpoko jentia etorten dana, referentziaz, eta, asko gara eziten da. Baina gure bezero danai, lehen esan dutena, kasi danok ezautu itxenga, eta relazio oso hona daku, mila esker. Ez daku eskerrik emuteko olako demostrazioa egin jozkuena. Alberto, mila esker, zeue bai, zorionak, urte honetan danetan inozuen lanagatik. Eskerrik asko. Eta oin disfrutau, erretiruaz. Intentoku, oitxu inbiaku. Hori da, diferente izango da, baina... Beste bizimu dut izango. Zer diteko asmoa dakotzu? Edo bakotzu buruan, guztako izaten ikia, edo... Ez dakit, tranquitxu, errojoi begira egun dana ez egon, fateza eosin gauza itea, eta oru batetan etxian egon bihot, sí. Eta bestia eta eta gero, guro tetxea olako gauzatxo mat, en plan, ez dakit, ONG, igual, ez dakit, beti esaten dut lesbosea, fanda. Buruan badakotzula gauzak, jentia jana izan munda, ez dakit beste gauzak itzen, eta mendira beboltatxo matzukin inbiak gutxu, eta zuiri bai. Mila esker. Mila esker zeuri, Alberto. Eskerrik asko. Eta on disfrutau.